Hezkuntza, ikerketa eta berrikuntza dira etorkizunean euskal gizartearen oinarriak. 3 elementu hauekin lortuko da Euskadin dagoen ezagutza, ideiak, proiektuak eta talentua atzerrira eramatea. Lehendakariaren ustez, aukera hau ezin dugu baztertu. Gaur ematen dugun sariaren helburua sarituaren merezimenduak aldarrikatzea da, baina baita ere gure gazteentzako ereduak eskaintzea. Eta Riortua anderea eredu da guztiontzat bai egin duen ikerkuntza lanetan eta baita bere inguruko enpresa sarean jarri duelako bere jakituria. Euskal Herriko Unibertsitatean zientzia kimikoetan lizentziatua eta doktorea da Isabel Arriortua, ikerkuntzako 2010ko Euskadi saria, kristalografia eta mineralogiako katedra lortu zuenak.